izango 6. mailako 3. taldea gara. Eroski aldizkarako berri bat hartu dugu zuei kontatzeko. Orain ni neuk naroa hasiko naiz kontatzen. Gero Arianek jarraituko du eta amaiera lander egingo du. Espero dugu ulergarria atera dadin. Eskerrik asko entzuteagatik. Famatuen dieta. Modaren arriskuak. Gaur egun gure buruari begira bizi gara. Gure irudiak kezkatuta. Garrantzi handia ematen diogu gure itxurari eta pisuari. Beti gagoz itxusi bagaude ipitzeo guapak. Pisua gehiegi daukagunean edo lodian gaudenean pisua jeitzi. Argaltzuaren gorazareak heldatu da. Gizartean eta komunikabideetan eta presio hori zailetasunetan gertatzen da askoarentzat. Ondorioz aktoreak